Epalagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ni esker nire jarraitzaileak zareten guztioi, euskara ez dakizunei eta ez dakizunei ere, zuek gabe hau ez litzatekelako berdin esango, eta hemen gaude berriz ere oso aspaldiko partez de trabet honetara, eta hemen ideia da Mendebal basatiko hiri bat eraiki behar dela. Eta derretarako Juan Bergara erortzen, janaria, egurra, gero harria, eta beraz hasiko gara. Goratzen ezin nola funtzionatzen zuen. Honik enduko dugu, eta hartuko dugu eta orain itxaron. Sartuko naiz berriro. Orain ondo funtzionatzen duen. Hemen gauza raroa gertatzen ari direlako nire ordenagailuan. Orain. Gainera gaur egiten du kriston sargoria berdida dutxara sartu edo, ez? Sartzen zara, teatzen zara, eta ja zer dipatzetan zaude. A ver. A ver. Esaterako. Vale. Badirudi orain zer egitar lortu dugula.
hemen hasiko dira hau eraikitzen. Bai, lasai. Hori urrengo lan izango da. Zegoen modu bat jartzeko gauza batzuk lehenago egiteko eta bar. Ja, itxaron.
Vale, zuek bizkanaka zoazte eraikitzen. Yeup. Bueno, etxeak apur bat beranduagoko utziko ditugu. A ver, oraingoz horrela ongi gabiltza. Uste dut, ez nago zeo. Bale, hor gordetzeko materialak eta bar. Jarri beharko genuke zonalde honetan. Ja. Bestea joan daitezela egitera, baina beste pazientzia batean. Bai, badakit, etxak eta behar ditugula eta janaria.
jokoa gordetzen da bakarrik. A ver. Lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Bueno, 这样哦。
A ver. Eh, bueno, laster guztiak izango dute etxe bat. Ez dut goratzen nola egiten zen.
Ai. Nola egiten da? Hori ez dut gogoratzen nola egiten zen. Hauen... Hemen gauza asko eskatzen dituzu. Nola hostia egiten zen hori?
Bueno, gutxi gora bera hasi gara dirua berreskuratzen, esan daiteke. Lastima joko honek ez daukan modo librea, nahi duzunik eraikitzeko Age of Empiresen moduan. Janari gehiago beharko dugu. A ver. Beste egin dezatela nahi duten moduan. Hau bukatza lehenengo, gero eta gero agian hau. Naiz, oraingoz ez. Oraingoz saiatu behar gara dirua irabazten.
Ja, badakit. Eta hori egiten saiatzen nabil. Pazientzia hori da zientzia.
Bale, hasi gara diru apur bat irabazten. Egurra beharko dugu. Zaldiak eta gordetzeko ondo egon behar da. Oraingoz horrela nahiko ongi gabiltza. Gau heldu da.
Tipitapa, tipitapa. Venga, va. Gero agian medikua. Ba, hau laizter dago. Baina urputzuaren ere beharrezkoa zaigu. Hau lehenengo gero hau, zaldiak hor gordea izateko. Hori da, zuek egarri materiala ona. Ez? Bai, hori da. Nola ematen zitzaion buelta honi? Eta horretaz aparte...
Uda heldu da. Zein azkar heldu den gainera. Hau. Orduro. Pentsat hau eta hau eraiki arte.
Beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela eta hurrengoan gehiago.